Maiatzeko udal batza ospatu zen atzo arratsaldez udaletxeko batzar aretoan. Eguneko aztergaiak sortzi ziren eta zalantza gehierik gabe denak onartuak izan ziren. Bi abstentzio bakarrik egon ziren jorratutako gai guztien artean. Hirugarrengoan, oinezkoen eta ibilgailuen zirkulazioari buruzko udal ordenantzari hasierako onespena ematerakoan, Ebe Aralarrek abstentzioa bozkatu zuen, eta zeigarren puntuan, Zarautz Lur hirigintzako udal sozietateko plantilla organikoa eta lanpostuen zerrendari hasierako onespera ematerakoan, Alderdi Popularra izan zen abstenitu zena. Zazpigarren puntua izan zen benetan interesgarria. Bertoko udal talde guziek aurkeztutako mozioa eztabaidatzen baizen. EA, EAJ, PNV, PSE, PP eta Ebe Aralar. Gazumeko parke eolikoari buruz zen, denak ados azaldu ziren mozioarekin eta hau zen mozioak eskatzen zuena. Bat, kontuan hartuta Gazume interes bereziko gunea dela eta zek izendapena lortzeko kudeak eta plan aurreratua dagoela, Zarauzko udalak dei egiten dio Eusko Jaurlaritzari Gazume inguruan parke eolikoa ezartzeko proiektua eten dezan. Prozesuaren emaitzak jakin arte proiektuaren adjudikazioa ustea eskatzen dugu kalte konponezinik gertatu arretik. Bi, halaber, dei egiten diogu Eusko Jaurlaritzari 2002ko maiatzaren 12an 104/2002 dekretu bidez onartutako energia eolikoaren lurraldearen plana berritzera. Eta eskatzen diogu hori egiteko orduan garai berrietara egokitutako teknologiak eta ingurumenari buruzko irizpide berriak erabiltzeko. 3. Zarauzko udalak energia eolikoari babesa adierazi nahi dio energia berriztagarri hau garbia, oparo, fidagarri eta errentagarria delako eta lanpostuak sortzen dituelako baita ezinbesteko tresna delako ere klima aldaketari aurre egiteko. Baina energia honen kokapenan aukeratzean ezin dira arriskuan jarri ingurune sentsibleak bereziki babestutako esparruak Gazume adibidez. Udalbatzan zehar, ANV EAEko ordezkariak hitza eskatu zuten eta amaieran baita ere, gurekin jai batzordeko kide batek ere.